ilusio handia egiten digu eta gaur eskerrak sofak handiak ditugun, gonbidatu asko datozelako. Asko gazteak eta bikainak bihar arte soilik antzeslana estrenatzear daude eta sarrai dezela, biba Mikel Arizkorreta, biba Lore Intxausti, biba Nerea Elizalde eta biba Alba Tirarda. Biba bihar arte soilik. Kaixo! Bueno. Posti zatozte? Okerrez pagode entxegutik zatozte? Bai, Bilbotik zuzenen. Eta ondo, ez da? Ondo gustora ari zarete entxeatzen. Bai. Izen festa daukagu gaur hemen beraz. Hasiko gara, bakoitzak aurkeztuko, esango diguzuen nor zareten nor den nor, antzerkian. Hasiko gara zuekin. Lorea, zu nor zara? Aitziber, du izena nire pertsonaia, eta pixkat azaltzen dugu nondik norakoak. Bale, ados. Zuzara, azkar, zuzara Aitziber, Nerea, zuzara Olatz. Ni Ilargi. Mikele Ilargi. Eta Albar, Ekaitz. Ekaitzen egiten duzue, ondo. Ekaitz, bikain. Ja, ari gara zue pixkanak ezaguten. Eta, zure kasuan nolakoa da zure pertsonajea, edo zein da? Bueno, pixkat kokatzearen laguna gara eta juten geha elkarrekin eroskin tokatu zaigu bidoia bat Republika Dominikarrera. Bueno, hasiera oso ona. Oso ona, bero-beroa, hasiera. Bai, gaina gaztu guztik ordainduta, lasai. Eta, bueno, ara jute geha, gubiok bikote geha, Olatz eta Aitziber bikote dia, eta goaz elkarrekin, gure lagun batekin, eta gero berak azalduko dugu norrek hartzen duen gonbidatu. Ara. Eta, bueno, nire pertsonaia da gauza guztik oso ondo ulertuak izan nahi du dena oso argi izan, eta derrepente bidai honetan dena hankazgora jarriko zaio. Kontrolpean eduki nahi duzun dena, baina zaila izango da, ez da? Olatz? Olatz nahi inguz, zaila izango da, ez da? Bueno, saiatuko da gutxenez. Bai, nire pertsonaia daiko, bueno, printzipioz ideiak oso argi ditu, baina bidai honetan ikusiko nola baiteko dualitate bat dekola buru eta gorputzan artean, ez? Ze uste duen eta bere emozioak zeintzuk dian, horren arteko bagatazka bat izango du. Oso ongi, Mikel, ez zara laguna orduan, hoi da, nire ez lehien laguna, eta ziradaten... Ilargi izena duena. Ilargi hori da. Eta? Ziradaten bideia inbartzan, bikote bideia bat zan, behi bikoteak, da nire bikoteakin jumar nun. Baina azken momentuan Ilargiri adarra jartze izkiote, eta erabakitzegu beste bere txikitako lagun batekin jutea, eta kasunetan da, Ekaitz. Orduan, izango ditu egoera ezberdinak, bueno, egongo da egoera baten, ez duna kudeatu nahi izango, Ilargik, etengabe nahiko du ukatu bere lagunak ematen dion babesa, eta hortarako erabiliko ditu parranda, alkohola, egunero eukitza ezakitzen bat plan, eta pixkat horiek erabiliko ditu partxe bezala. Bai, eta Albar, zuzara Ekaitz, eta beraz galdera pixka batzuk zer egiten duzun bidaia hortan. Hori Galdera ona. Berez, ondo pasatzera dator, eta gero laguna laguntzera, baina bidaian gertatuko zaio gauza bat, aukera berri bat zabalduko zaio, eta hor gertatuko da amodio gauza bat, edo, bueno, ikustera, etorre. Amodio aipatu duzu, harreman irekiak, sexualitatea, Lorea, drama, komedia, bizitzaren erdigunean dauden drama eta komedia izango da obra hau? Bai, esango nuke. Komedia bada, baina egia da, bai gustatuko litzaigukela ikuslegoa hausnartzera, gonbidatzea. Ze bai, bueno, pixkat Aitziberri gertatzen zian bezala gauza kontrolpean izan behar ditula, baina derrepente dena kausa bihurtze zaio, jendean ganere hori pixkat sortzea gustatuko litzaiguke, ez? Ze azkenen oso garbi dauka Olatzekin egon nahi dula bizitza guztirako, eta harremanak horrela ulertzen ditu, txikitatik erakutsi diguten bezala, Disneyko harreman perfektua eta romantikoa, eta baina derrepente Olatz aste zaio hitz egiten, berari gustatzen zaiola harremanak bihar arte soilik izango balira bezala bizitzea, harreman irekiak izan ditu, aste zaio errealitate hori deskubritzeko grina sortzen zaio, baina berak ez du nahi, ez du lertzen, aldi beren beste norbaitekiko sentimenduke izaten saia hasiko da, ordu neongoa oso galduta, eta gustatuko litzaiguke ere publikoak pixkat hausnartzea, ez? Batzutan gauza asko oso garbi ditugula uste dugula, baina azkenen ondo dago pentsatzea zer den harreman bat, zer funtzionatzen bakoitzaren zat,
eta hortxe gure galderak. Oso, ongi, Nerea hemen lau zaudete, lau ikusten zaituztegu, baina atzean, jende gehiago ere bauzu ezta, esate baterako Gorka Minge zuzendaria, Kepa Errastik euskaratu du, oso kerrez baldin bagode, nor gehiago duzu atzean? David Kainak idatzi dula antzeslana, baina hotxa izan da taldea, talde txikitxoa izan da. Eta zuzendariak esate baterako zer transmititu dizute edo zer erakutsi dizute? Gertatu zaigu, azkenean gure egunerokotasunan hitz egiten ditugun gaiak diala, gazteak izan da, edo gutxenez nire inguruan, honi buruz asko hitz egiten dela, baina gertatu zaigu zuzendaria beste ikuspen guztiz kontrakoa zeukala, eta egunero sortu diela ez gatazkak, eztabaidak sortu diela, eta nik uste horrek kolore pila bat eman diola. Ikusteko ez daudela bakarrik, ikuspuntu bakarra ez daula, ez? Asko daudela, denak diala onak edo zuzenak, eta horrek nik uste mami handia eman diola antzeslanari. Positiboa da, bakoitzak bere modura ikustea antzerkia eta horrere ikusi egu gauza positibo bat. Kolore printzaiek eta positibotasun horien irudiak ere baditugu, beraz ikusi egingo ditugu, desiatzen irrikaz gaudelako, bihar arte soilik. Gustatzen ni jeloskorrez izatea. Lasai egotea beste neskaren batekin, basabizortekan, eta beste mutil batekin. Ez da etzaidala gustatzen, kontua da... Atzo ekaitzekin zeundela. Uste duzu posible dela momentu berean pertsona bat baino gehiago maitatzea? Modu erromantiko batean esan nahi dut. Harreman irekei buruzko elkarrizketa bat izan berri duzu zuren eskalagunarekin. Txikituta utzira, txikituta, utxik. Nire zaiti importa beste batzuk iliatzen bada, de puta madre iruditzen zaitula, nire bai beste norbaitek iliatu naiteke. Hori baino komplikatuagoa da. Ederra! Badirudi ekaitzek psikologo kultu bat ere badaukala, ezta? Bai, badulan hori, bai. Gutxi pertsonekin egongo da, bai, laguntzen. Egia da, Bai, egia da, horrein konturatu nahi, horretazarekin argi dago bere psikologa naizela, baina badu beste paziente bat. Eta zer da zuri obra honetan gehien gustatu zaizuna? Nire asko gustatu zait, azteko taldea. Lorearekin ja lan egin nuen aurreko urtean beste horra batean, fake, hori erreproduzio zuzendu, Gorkak zuzendu zuen obra. Nirerekin ere egin nuen lan aurreko urtean eta karreran ere ezagutu ginen. Eta Mikelen nuen ezagutzen, baina oso ondo egon naiz. Berarekin ere, taldea, gehiena taldea. Mikele, holtzatik kanpoko adiskidetasunak lagundu dizue? Holtza gainean ere ongi moldatzen? Bai, noski. Pila bat eman digu. Nik ere Albarra ez nuen ezagutzen, baina Lorea eta Nereakin lan egin dut, eta uste dut bai ematen diola beste toki bat. Beste batzutan, beste proiektu batzutan lan duin bardezu, ez? Eta nik Albarra ezagutu dut, eta baina uste dut harreman politxe izateak beti laguntzen duela, eta beti ematen diola beste kolore bat, beste xarma bat. Esango dugu, 28an, hil honen 28an eta 29an estreinaldia handia izango dela, Arriaga antzokian. Haze hasiera, ez da, Lorea? Arriaga delako, Hortxe gabiltzaia tripetan pixkatola, urduritasuna. Azkenen, ilusio handia egiten digu hola kontzoki batean egotea, uste oso berezia dela danontzat, baina, maila eman behar. Bai, Nerea, dena prest daukazue? Hortxe gabiltza, prozesuan. Nahiko perez badao, baina nik uste oraindik ukitu batzuk falta zaizkiola. Eta ere urduritasunak laguntzen dola, beste kolore batzuk ateatzeko. Haindik lana dekogu. Eta zer da falta zaioen hori? Zure ustez, Mikel ez esango zen falta zaiola orain? Entxegu orduak. Horregatik etorri zarete entxegutik. Bai, horrekin ere erronka handia izan dugu, eta entxegu gutxi izan ditugu. Eta, bakoitzak bere bizitza daukalako, eta, gertatzea lako gauzak. Eta askotan zaialako hori kudeatzen, baina, entxeguak aprobetxatu ditugu, eta hendi bauzkegu batzuk, beraz. Nik uste ez hori kaina azkeneko kartutxo hori gastatzea, eta listo. Data gehiago ere etorriko dira, esate baterako martxoa oso betea duzu, Bota egingo ditugu, bai? Bai, noski bota. Bazuek egin, Bai. Martxoaren batean Andoainen, 9an Eibarren, 11
Donostian eta 12an Donostia. 15an Getxon. 16an Igorren. 22an Sestaon. Eta 23an Arrigorriagan. Ongi ezta? Bueno, oie martxoan, eta apirilean gehiago ere badaude. Tope, azira. Topera, ezta? Bai. Oso, azira. Bueno, hori da eskatzen duena, ez da aktore baten ametsa hori izango da, ez da? Obra egin, baina gero emanaldiak izatea, Bai, emanaldiak izatea hori zaila izaten dela, baina gorkak badu hor bere lekutsoa eta antzokiak badute, osea, badu haien konfidantza, orduan... Bai, beste indar bat ematen dizu. Ira beste zentzu baten hasten dizu, bai. Ederki, guri indarra ematen digu jolasak, eta badaukagu hemen jolas bat, eta gaur zuekin jolastu egin nahi dugu, eta zue gurekin. Beraz, horretarako dituko diogu gure lagunari, gure aktoreari. Viva Joseba Olagaray, viva Zirtzak! Arratxaldeo, beizela, epa, zepoza! Bai, pixka da, deuna alparez dut ezagutzen, baina egia da, bertzeirua bai, goazenen kontura tokatu gara bat adiz elkarrekin, eta ze hona, guztantze gainera, goazenetik pixkat, asten zaretela pixkat antzerkiaren da asten, ez? Miren Arrieta eta Maria Redondo eta guainzuek ere bai, eta ze poza den euskal talentua pixka bat, ez? Telebizatik poliki antzerkirako bidea egiten. Desberdina da, zuentzat, Mikele, pixkat goazeneko saltza hortatik, pixkat telebizatik oholtza gainerako bide hori? Bai, bueno, a ber, eske, azkenean beti gustatzen zaigu, aktore bat beti gustatzen zaigu perfil ezberdinak egitea, ez? Eta aukera hori edukitzea, goazen aparte beste zerbait egitea, betire beste gauza bat da, niretzako plazer handi bat izan da, bai, opari bat izan da. Zuentzat, zer mozkoa izan da, holtzarako jauzi hori. Lorea zuia ibilezara lehenagotik, ikusten joan behin baino gehiagotan, holtza gainean. Bai, baina, pozik, azkenen... Telebista ikaragarri gustatzen zait, baina egia da, antzerkian nik botere gehiago sentitzen detela. Azkenen telebistan askotan sentitzen zea pixkat txontxongilo bat izango bazina bezala, ez? Daude jende asko, ari asko, baina holtzan hori hasteanen, lehenengo txaloa jendek jotzeunen ja zu zaude, zu botatzezea, adrenalina eta zutitez. Nahi duzuna esan dezakezu. Bai, nik askotan imaginatzen, eta oin zerbait gertatuko balitzko potente zeitezu, aurrera. Eta horrek beste puntu bat emateizu, hasi que oso gogotxu. Baina gertatu zait, ni antzerkian hasi nintzala, eta guazenekin pixka bat alde batera utzi behar izan ebala, eta orduan buelta dauka kriston gogoa. Nire asko zaiago gustatzen zait antzerkia telebista baino. Eski, falta montatzen eman pila bat. Ze hona, bueno, egon gara elkarrekin Euskalduna jauregia jendez betea dugula holtza gainen elkarrekin, bada zerbait impresio hori. Guainik ezkara elkarrekin egon da lehiaketa batean. Eta badugu bat hemen, kasualidadez, Zirtzart izena du, eta hariko gara elkarrekin, bai? Egin ditugu bi talde, bale? Lehenbiziko talde dokat hemen txureta puntatuta, Xabi Nerea eta Mikele. Bai? Eta bertziruak elkarrekin. Zuek, Xabi Nerea Mikele nire ezkerrian, da bertzak eskuina, bai? Guazen, Zirtzart! Hemen batzuk iru, eta hemen bertze iru. Zaigu, hau nitzetan gertatzen, 6 lagun gure lehiaketa. Nola kagitzen garen, zenak hemen. Bueno, frentatu dute, az gaitezen, guazen, Zirtzart! Publiko bat! Aktorea dire eta gainera zoragarria dira. Lehenengo proba galdera erantzunen jolasa izanen da. Nik galderak egin eta zuek erantzun, simplea. Ongi asmatutako erantzumako itzeko, puntu bat emanen dizuegu. Erantzunik ez pali imadakizue, erran, Zirtzart, eta horrekin paso egin izanen duzue. Ulertuta? Bai. Urduri daude, eh? Bai. Baineko urduriago jartzeko erranen dizuet gaur, sekulako saria dugula. Ez da broma, sekulako saria dugu. Gero ikusiko duzu. Xabi, Nerea... Telebista den sorpresa, Nerea. Xabi, Nerea eta Mikele, prest? Bai. Zuekin goaz. Goazen, Xabi, nor da bihar arte soilik antzerlanaren egilea? David Kaña edo David Bernuez? David Kaña. Bai, zuzen, Nerea, zenbat ikusleko edukiera du Arriaga antzokiak? 1.100 baino gehiago edo gutxiago? Gutxiago. Gehiago, 1.200. Mikele Arizkorreta alderantzi zerranda, elekim aterroxira da. Egia edo gezurra? Egia. Bai, zuzen, Xabi, nola deitzen zen Mikele Arizkorretak parte hartu zuen serie aplikazioa? Ma, Ixa edo Ixiar? Ixa. Bai, zuzen, Nerea. Zein ez da Maixa eta Ixiarren abestia? Iluntzean, porrusalda edo ez da erresa?
Porrusalda. Hori bai da, eta Mikele azkena ze antzeslanetan ez du parte hartu Nerea Elizaldek. Treblinkara azken trena, uda gau bateko ametsa edo Ameriketara bidaia. Ameriketara bidaia? Bai, zuzen! Ongi. Bat ere Ondo bat. Ja, zuek ere, hau epeza jongin moldatzen zareten. Zueko beto? Bueno, prestarete? Animo, Bai, guazen, Maialen, nor da bihar arte soliken zuzendaria? Gorka Granado edo Gorka Minguez? Gorka Minguez. Bai, Granado da gure lankidea. Lorea, zenbat ikusleko edukiera du Donostiako Victoria Eugenia Antzokiak? 900 baino gehiago, ala gutxiago? Gehiago. Gutxiago! 828. Albar Zirarda, alderantzi zerranda, Rabal Adrarik da. Egia edo gezurra? Gezurra. Zuzen, gezurra da, Maiale. Erreprodukzioaken ze antzeslanetan egin zuelan elkarrekin Albarrek eta Loreak. Fake, trampantojo edo agur otxoa feroz. Fake. Bai, zuzen, ez zantoki hona gainera ikusi nuenik. Lorea, zu hain matematikari fina izan da, zenbat saio gelditzen zaizkio bi bazueki 1000 garrenera iristeko, gaurkoa, 775 garrena baldin bada. 225. Bai, zuzen! Azken Albar, zein programatan ez du parte hartu Lorea intxaustik. Baia semanitan, Netflixen edo Irrikitaunen. Irrikitaun. Bai, zuzen! Ikustagu markagailu bat da doan, bortz, zuek eta lau zuek. Ongi, nahiko gertuta. Batzen bigarrenarekin, zirtza! Publiko bat! Urrengo jolasean hariko gara zuen telebistako abenturei buruz. Jarriko ezkizuegu bideo batzuk eta ondoren galdera eginen dizuegu. Eta galdera hori erantzun beharko duzue. Ikusiko dugu, ja elkar zenbat ezagutzen duzuen. 3 puntu eman edizkizuegu, asmatzen baduzue. Lehenengo talde izanen da, Xabi, Nerea eta Mikel. Entzun ongi hirukote. Enekantak saioan, Zubai artista atalean, elkarrizketa egin zioten Lorea intxaustiri. Ikusi. Sorginen bat ezagutu alduzu. Ni neu. Sukaldatzea atsegin duzu? Bai. Genio bizi alduzu. Etxean bai. Itxasoa ala igerilekoa. Itxasoa. Zein da zure jakirik gustukoena? Eta hortxe gelditu da. Galdera jakina da. Aukera gauzkoa, Hirukote. Zein da Lorea intxaustiren jaki gustukoena? 3 punturen truke. A. Makarroiak. B. Espagetiak. Ala C. Dilistak. 3 puntu jokoan. Zer ditzea? Entxeguak bai, baina egun osokoak ez dituzu egin. Edo, ben ikuste, baina... Bai, nik horra esango nuke. Zesango zenukete? Igual lista da, Bai. Ez Venga. Lorea, Espagetiak. makarroiak, espagetiak. Espagetiak igual. Venga. Makarroiak, igual, Zein erantzuna? Makarroia, venga. Makarroiak, ikustagun erantzuna. Espagetiak da. Zein da zure jakirik gustukoena? Espagetiak. Bueno. Nera monan joan kezio kerrazekin goz, txikian nintzala dilistak, ja nera monan dilistak. Maialen, Lore eta Albar, zuentzat urrengo bideoa ikusi ongi goazeneko aktore moduan, etxetek egindako saio batean, elkarrizketa egin zioten Nerea Elizalderi. Neri? Begiratu. Hau ero ikasten dugu, baina egia danik ez dudala denbora askorik behar. Normalean, ordu erdirekin edo, nahiko. Bai. Beno, sekretu bat kontatuko dizuet. Ara. Eta galdera da, 3 punturen truke. Ze sekretu kontatuko du Nerea Elizaldek? A. Grabaketa aurretik meditatu egin behar duela. B. Goazen filma ikusi gabe zuela. Ala C. Abestien letrak ikastea gehiago kostatzen zaiola, gidoia ikastea baino. Ce. Garbi duzue? Ikustagun erantzuna. Beno, sekretu bat kontatuko dizuet. Gehiago kostatzen zait abestien letrak ikastea, gidoiak baino. Zute, 10 puntu gehiago zueta. Haupa irukote, ikustagun markagailua nola doan. Azken probaren, wow, zortzi lala. Oinik irazi ezakegu, Hirugarren eta azken proba, goazen zirtza!
Zitzat, publikoak. Zuen puntuazioa zein den ikusita, Erne ze urrezko galdera dator. Tentsioa nagusi. Eta urrezko galdera erantzuten duenak, gaurko zirtzart irabaziko du. Ze urrezko galderak 5 puntu balio ditu. Asmatu ezkero. Asmatu ezkero 5 puntu emanen dizkizuegu, baina asmatzen ez badu ze 5 puntu kendu eginen dizkizuegu. Hortaz, hemen dena dago jokoan. Vale. Prest? Bai. Prest. Ikustagun bideo bat. 2018ko irudiak dira. ETV Irun emititu zen, Iruz Palau telesailekoak. Mikel, oroitzen zara? Bai. Bai? Venga, gogoratu dezagun denok Iruz Palau. Galaxia urrun batean, 3 heroik Darth Vader maltzurra garaitzea erabaki zuten. Musikaren bidez. Eskuak atzean 6 jok mesedez, nik bat bite diru errandakoan, tapa, sakagailuari ematen alko diozu, eta lehenbiziko ematen dionak, erantzun al izanen du galdera. Galdera da, Iruz Palaukoek egindako Star Warsen parodian, ze pertsonaia antzeztu zuen Mikele Arizkorretak? A. Leia Printzesa, B. Yoda Maixua, ala C. Luke Skywalker. Eskuak atzean. Bat bitairu. Lesionaturik badago, denak ongi. Etu barrigo ambulantziari. Bakizu erantzuna? Uste bai. Uste duzu. Nik Star Warsen ikusten. Baina, bai. Neuken soineko txuria eta orduan da Leia. Ez hori Luke Skywalker da. A, B, ala, C, zein da zuen erantzuna? A, esango nuke. Leia princesa. Ikustagun erantzuna. Igual ez, Yoda Maixua. Zertan ari zaretek. Galaxia salbatzera goaz. Kostako zaizuek. Chihuahua, hiperra jaldura. Es que... Etorri, hiruak aurrera mesedez, hemen jarri aurrean, gaurko sari ez delako edozein sari. Guantxen atorre, bai, sarien bila noalakoz. Entzun eta ikusi ongi zuen antzezlana. Alakoa izan da, ezin genuen bertzerik eman. Eta ete bendugun aurrekontuarekin jakina, honek behar zuen izan saria. Zuentzat, lau lagunetako bidea! Maialen karibera, noa? Pixka bat trampa izan. Pixka bat. Maialen karibera, noa? Asko posten ez du, asko posten da. Bai, baina gonbidatu, neri tokatzen zaitenen gonbidatu. Bueno. Bueno, Zoragarri, gurea betirako da edo bihar arte soilik, ez da galdera hori botatzen diguzue. Nork erantzungo dit, zergatik joan behar dugu ikustera? Venga, Mikele. Venga, Mikele, zergatik joan behar dugu ikustera? Uste egulako gai interesgarriak daudela. Azkenen asko hitz egiten da gai hauen inguruan, baino inoiz ez igual publikoki. Eta badoen momentu asko divertigarriak izango dianak, baina badoen momentu batzu baita ere igual deseroso sentituko gaituztenak. Eta hori uste dut bala la pixka interesa pizten duen zerbait. Itzengo dugu harreman irekin inguruan, laguntasunen harremanen inguruan, hori ere askotan ez dela hitz egiten, baina oso garrantzitsua da laguntasunen harremanen inguruan hitz egitea. Zer da harreman on bat, zer da harreman sano bat, zer nahi den nik. Askotan ez dizkigu gure buruari galdera horiek egiten, baina horiek taula gainean jartzen ditugu, eta uste dut galdera oso interesgarria botatzen ditugula, ikuslea ondo, hausnartzera bideratzen dutena. Nik uste ere,
askotan hitz egiten dugu batez ere gure artean, harremanen ingurun, dauzkagun harremanen ingurun, asko eztabaidatzen dugu, baina guri ja bakarrik kostatzen nahi zaigu taularatzea, eta jendaurrean horren beste hitz egitea, igual beste belaunaldiko jendeakin ez dugu hitz egiten, ez dugu horren beste eztabaidatzen. Orduan, nik uste jende edozein adinako jendeantzat pixkat hausnartzeko eta ikusteko beste realitate batzuk polita izan daitekeela. Eta batez ere, nik uste oso interesgarria dela ere gazteentzat. Osa, nik asko eskertuko nuke hau 15 urte, 16 urte nitula ikustea. Ze, derrepente, pelikuletan ikusten un Disneyko harreman hori nire pertsonaiari gertatzen zaion bezala, pixkat hausteko eta esateko. Eskegia da, nik zer nahi eta harreman baten zerk funtzionatu dezaken eretzat, eta besteik gabe ez dugu esaten hau hobeto da nik hau baino besteik gabe hausnartzea, bakoitzak bizi dezakela nahi du nerara. Bai amodiozko, bai lagun arteko harremana. Eta guztiaren gainetik, ez dugu aipatu, baina guztiaren gainetik komunikazioa oinarritzat hartuta. Komunikazioaren garrantzia azpimarratuz. Amua oso ondo botata geratu da. Otsailak 28, 29, bihar arte soilik, Arriaga Antzokian esteinaldia eta hortik aurrera beste emanaldi pila bat. Kakazarrak eta kakapilak eta denak zuentzat, laukote eskerrik asko etortzeagatik eta zorte hon zuen bidean. Mila esker.